Gauratu zian, eta ikuste zan, instrumentu honetan, ba oso zaila zala soinu potentia lortzea, soinu indartzu, ez? Oso brillo politia zegoen, gero tintia politia zan, baina ez zuten lortzen indarri, eta gau, orduan agertu zian, klabezin jara tenei, tak, tekla zegoen, pol, pol, klavikordio, eta orduan agertu zian, da orduan, ba, haiek, ba, Jesús María eta Jose Pantoni amaika ikusteko iraia honitzani gizona beste batekin eirabiltzu ez da izako binke, binke, pentsa izu Jesús María eta Jose Pantoni amaika ikusteko iraia honitzani gizona beste batekin eirabiltzu ez da izako binke, binke, pentsa izu Etxe amanik ez eta osoa gogartatzen, Perutxoni, Mari Petra.